oroitzapenak ekarriko ditugu gogoa, herri joa jarriko gara, pixka gaurko gaia helduta baita ere. Zuek nola gogoratzen duzue herri joa, lehen arraunan hastapenak hasira kontatu dituzue, irekasun naiz eta Pasaiako zeak izan, konparaketa atin dezake, eta zuen kasun, oan zabiltzaten beste lekutako herri joanak, esango uran egoera eta beste baino. Hor jokoan zen, nola gogoratzen duzuen, arraunen hasi zinaten nola zeun herri joa, eta gaur egun nola dagoen, bilakaera hori herri joa beha fisikoki, ez da? Zegite, nahi zuenetik anazita, horri hasita, venga. Nik arraunen baino gehiago nik herri joa zuzenen, eta egunerokotasun baten noan dela 3 urte ez dautuet, ez da? 3 urte dira hemen arraunen tartean nagoela, hori joan bizi dizela 13 urte, eta netzako bada gauza bat askotan esatetena eta hemen bertako jendiak pixkat nik uste baloratzen ez duena. Ni Pasaitik etorrita eta San Juan dara izan da, San Juanen pixkat aparte bizitia, baina handana urbe handia bezala, ezta? Pasaiak bat egiten du Lezokin, Errenterikin, Donostiakin, eta azkenen handik gerten eta pixkat olako ingurua daukan herri bat etortzen zaren pixka bat, han ara bueltatzeak ere itolerri ematu pixkat, ezta? Hemen herri joa ematen duen asko da herriari behai, hemen bertan, mendila daukazu alde batetik, itsasoa dago, eta herri joak beak ematen duen pixkat lasaitasun hori eta irikiera hori pixka herria oso importantea, ezta? Eta gero nik 3 urte dela ez dautu pixkat hori, esartzen nahi egunerokotasun baten, baina oso gustagarria da, eta gaina azkenen gustuko izate duzu, baita ura behan honen lokatza ere bai, ez guztazkenen, leheno ipatu dugu arraunak inazten zaitula, eta herri joak ere asko engaitzatzen zaitu. Jon? Bai, nik rekordo horretzapen oso onak ditut hemen bai internatzen, bai estrupak egiten, baina bat ipat internatzen. Ordu asko sartuta geha, hemen gaudenak. Herri jortan da nik, hola, iz baten izategatik kontraste oso handik ditun herri jo bat. Bai Espainia mailan da bai mundu mailan ere bastante ibilia naiz, eta tankera ezberdineko bai laku edo beste eremutan ibilia naiz, eta Oria ibaiagatik gu entrenatzen ibili gehan esan daiteke Oriotik mapinaino, zehoz esatezkotan kontraste eremu motzen oso kontraste handi ditun herri jo badala. Nahi bintzat beti transmititu dit, esan genezake, hemen herria pasatzen tramo hontan, netzako zen, beti tensilua transmititzen tramo bat, ez tegite entrenatzen nahi zanen hori dutzea izu, jendia beira dola, o ez dola, o ze horrek zehose demostratu nahi, eta beti, baita bakarka arronen nahi zanen, beti identifikatu tramo bat, responsabilidea, tensilua, estres pixkat ematezin, estres hona, baina azken fina estres pixkat ematezin eremu bat, baina behin xamestitik gora aztezea, da paki pixka bilatezu. Saiko lago buelta hartezu, da paki ala da handitoa. Eta mapilea aliatzezea, eta ikuntezun bakarra, antzarrak, ego handon betia hau ikitea ez da izerdan, zuri beira bira hola jarri, zuri behai beira, ze pentsatuko honek, askotan behai galdetu, zemoz ikustea, ondo ikusten handia. Esan eta deka hemen itxasaldia eta han ematu mendialdia dala gehiago, ez da oso berdia da, eta uran kondizioetan bertan ere, entrenamentu berberen, xalmestiaino askotan korrintia egin daizea, eta kriston olatuk dana esan duen bezala estresa handiak, behin kurba hori eman, plat, pakia. Toki gutxi, sentsazio ezberdin asko transmititu dizkiren ibaia beti izan duak, eta irutzeit hemen Euskal Herri maila mintzat, Bilboko herri joa ibaia handia da, eta aukera asko ematitu, baina nahiko monotonua da. Irutzeit zait, bakuitzak du, esango du bere bentaja eta desbentajak ez da, baina irutzeit hemen inguru honetan Maria Gora eta Maria Beran arazoriko espagen duke, arron praktikako, bai mobiliako eta bai txalupako eo batelak, treneiak dana daneako irutzeit oso aukera hona ematen duen ibaia daukaula hemen da, eta zaindu berreko altxorra dala dira. Urrutikena gora, noaino helatu daizu? Maria betia zan, txoko aldean jokute ginen, mapiletik beste 2 kilometro terdiola, baina Maria betia duen. Haiek gutzako zen, ara jatzia zen,
entrenamientu gola maratoniano, zenbat gutzak gara jatzia zen azaina bat bezala, mendizale bat nentzako ez tekin noa jatzia bezala, hori gaztetan. Bigarren zubia, beti Hori, entrenamentua... Bigarren zubia. Bigarren zubia, hori izan txokaldeko zubia ino. Egia esan, hori jo bezalako leku gutxi daude, alik ez. Igorre pixka desan duna ez, zu bertan zaudenen, ez dezu baloratzen o apresiatzen. Hori jo dakan, arrauneako gauz itxarnan gabuzti behar. Pantalana ura behian honen, baina bestela, 10 minutu itxasua, remolki gartu berrik ez, gubilega klub, eta gabiltza, remolki hartu behar, gurita juteko, rampa ez dakin batua, bermeota desastre. Hori jo, privilegio bat. Hori, bertan zaudenen etxea kontuatzen, baina kanpoa irtetetzea eta, hori jo, tine beste... Nik zen nuke, barratu, baina arrauneko bakarrik ez, bizitzeko ere bai, esan azkenen errekiok ematen du pixkat, beste... Nik uste gutxi baloratzea dela orokorrean. Badaude leku polita Urdaibain, Urdaibain gora Gernika, marea betian, baina remolki hartu eta txukarri beti moitu inberrez. Hori jo duna da, eta alku, hangarretikan, pailetikan, eta uretan. Ez hori daik. Oain igorrek izan duenan, arabera, lehen gorten, anekdota txiki bat, kanpotar batek, nire laun kanpotar batek, Kontxako Estropetako buelta hortan hemendik ibili izan, eta etorri izan kotxez Donostitik hori joa, beti autopistatik, ez zuen bestik ezautzen, eta nonbait deskuidatuta nazional hartu. Eta etorri, eta aginatik honea, aliatu hori joa, eta txoratuta aliatu zen, esan zit, pero si mundu guzti nibilian gizona, eta esan zian, saikolako tramo hortan da, esan, si me dices que estoy en Nueva Zelanda o tal, me lo creo, porque, o sea, harrituta egetu zuela, ez zula espero, ikustia, nean rolek eta hango egunare hona tokatu zean, hemen, nera hona teknik izatezun, noiz o noiz, eta espero sekule ez pasatzea, baina hor jo saldu berbali mazan, erosliai, mare altan, erakusteko. Asko irabaztu alegia. Nubait honek, tramo hori dana, urbeten euskilakin, agiro hona, baina gugare txoatu, eta gatu zela, osek ezio zer badu. Bai, gu bertan jaio gehalako eta irutzaigu hori hola dala eta joituta gaudelako, baina bai egia da estropa internazionaletan eta unki mugikorreko estropa internazionaletan da kanpotik etorrian jendia Jonek esan duen sensazio berdinak ingatu izan duela. Ba, etorri dira errepide zarretikan eta esan zer da hau, mendik, zureitzak, herritu aldamenen, bai. Eta askotan bagoen Jonek eskuera dekaulako ez du apresiatzen, baina bai, oso egokita da. Eta zer du hori jok,